Eraso taldea izango da gaurko musika zuzenean telebista saioaren lehen talde protagonista. Zarautzerriko bandak musikaki rock koordenadetan datorren inongo lurretan diskoak kaleratu du. Musika bidean 7. emaitza. Bigarren elkarrizketa egiteko Ibai Marin musikerekin batu gara. Ira taldeko abeslaria izandakoa bakarkako bidean dator orain. Bidea naiz diskoa besapean. Abiatu berri duen aro berriaren inguruan solastu gara luze eta zabal. Inoren lurretan izena darama Eraso taldearen estudioko azken emaitzak. Ibilbide luzeko banda da Eraso, ia bi hamarkadetan 7 lan luze kaleratu dituzte, 100 kontzertu eskainiz. Lan berri ezagutzeko, Nestor, Sergio eta Inigorekin egin dugu hitzordua Entsegu lokalean. Ibaik, famili kontuagatik ezin izan du azaldu. Etorri gurekin eta murgildu gaitezen inoren lurretan. Diska honen gauzarik garrantzitsuena edo da motza dela, eta behar bada sartu dugula bizkarrezurra. Azkenean sartu diren kantuak direla muinak, ez direla soberan dauden kantuak. Eta hori ere igertzen da, azkenean entzuterako orduan edo azkar jaten dezu diska eta berriz entzuteko gogori ematen dizu. Txian gehiago landutako disko bat, disko laburra, desberdintasunak gehien bat, horiek. Eta gero bai, produzio aldetik ere, aurkitu geha inautekin, eta indu gauza bat, igual beste diskotan ez da hainbeste notatzen. Gu normalien saioak egiten ditugunean, grabatu egiten ditugu, eta gero entzunaldia egiten dugu, eta orduan ikusten dugu zei ideia gustatzen zaizkigun gehiago, eta zein ikusten dugu lantzeko gehiago. Eta egia da, zegoela material pilo bat. Zei hartuko ditugu, ondo ikusten dugu, gainera bakoitzak bere estilo barruan bere desberdintasuna dazka, eta horietan finkatu da. Baina bai, material gehiago badaukagu. Einaut Gaztainagaren gidaritzapean grabatu dute disko berria, non taldeak rock giroetara biratu duen kantu berrietan. Bere produzioak entzuten eta igerri nauen, izan dela igual soinu zaharrak, pixkat potoluak, eta pixkat hori egin honi bai, rockeroagoa edo, ezain metalzalea. Eta egia da, juginela beste amplifikadore batzukin, Marshall zahar batzukin, da gero fuzz pedal batzukin, eta pixkat igerri dut pila bat soinu aldatu dela horrekin. Igual gogortasun hori geratu da, baina beste goxotasun bat eman dio. Eta ez dela hain latza, hain metala edo, rockeroago da soinuz. Eraso taldea ez da musika hildo bakarrean errez kokatu eitekeen musika talde bat. Disko bakoitzak nortasun bat izan du, taldea momentuan zenaren isla argia. Erasoan diska guztiak pixkatia, murgilduta balima zaude edo, nahiko desberdina dira. Baina nik uste rock puntu horrekin edo ja 2003 urtean Grixas buztutako egunak diskarekin jasi ginela lantzen edo. Beti egon gara pixkat paleta handi batekin irikita, ez da guk musika gorra egiten genuen, egiten dugu, baina beti genuzkan beste ate batzuk eta irekitze ginen eta kapaz ginen adibidez lehenengo diskan eskale baten memoriak, Anarikin abestu ginen kantu bat. Hori azaltzeko prest ginen, gure ez ginen bakarrikan gogortasuna, gu ginen bai gogortasuna eta sentiberatasuna ere, eta hori beti etorri da gurekin, gure maleta izan da, ez da? Eta adibidez, diska honetan bi
bi kantu tipo horiek sartu ditan ditugu eta oraindik ere galetzen digute, ezta? Eta, ze estilo tal desberdin eta bai, Erasokin datorren zea da. Gu berez zer gezatzen da, gu berez izan gara oso irekia, funkitik, reggaetik pasagea, hardcorea, hori bai ez gara inoiz izan punkik gila o heavy gila. Orduan gustatzen zitzaigun trasak eta metalak zuen indar hori, agresibitate hori gustatzen zaigun, baina baita ere rockak zuen melodia, eta guk beti hor jolastu du, melodiarekin, baina gure indarra ere amorrua sartzen, gure abestietan ere bai pixkat. Bide horretan ez da batere erraza Eraso hitz bakarrean definitzea. Diskoaren izenburuari so eginez, inoren lurretan daudela esan daiteke. Lehenengo mugimendoa zen punkiak eta heavyak eta beraz izan joera berriak, metal berriak eta guri horrek deitzen zuen, ez genuen ikusten bida hor sartu ginen, baina ere ez ginen ere metalerua, gaur egungo metalerua bezala doble bomboekin da. Gu ginen maz Guns N' Roses da gu beste joera batzuz genuzkan. Eta orduan hor bai, sentitzen zinala, gehiantzako igual, igual ez daka doble bombo gehiagin. Hor punkiantzako ez dira, orduan hor bai konkatze ginela guretzako gure estiloan. Gu beti sentituga gure estiloa egiten. Da, ni adibidez hori erdibidean egotearen asunto guzti hori edo inoren lurretan egotearen asunto guzti hori niretzako pixkat ez da gauz txar bat edo, niretzako gauz interesantia da. Azkenean talde baten definizioa, talde baten izaera da. Ez da ez da gizer, baina eta zu zer zara Eraso. Hori da, nik askotan nik gustoko ditutan talde askori, ez dakit nun ubikatu, baina bai taldea, hori niretzako identitate kontua da. Disko berrian, agian, taldeak inoiz egin dituen kanturik azkarrenak eta pausatuenak topa daitezke. Eraso izan daitekenaren bi muturrak. Nik uste badaudela oraindik ere kantu lasaiagoak gure beste disketan, baina adibidez Grises Guztiako egunean daude pare bat edo oso lasaiak. Gure lehenengo diskan Eskale baten memoria nahiko, beti dago zerbait, beti dago pixkat arnaz hartzeko momentu hori diska baten. Eta behar bada, honetan, iten da, desberdintasun hori haundillo edo, zehatikan, azteko, diskoa laburra da, eta bat bestian atzetik dijoaz, nahiten genuen bai. Azkenean, gogortasun horretatik, sentiberatasun horretara jutia, pixkat, golpe latza da, ezta? Zinismoaren garaipena abestia esaterako, Amorru hutsa da. Abiadura biziko hardcore bortitza. Ekaitza bere handitasunean. Zinismoa leku guztietan dago. Urrutira joan gabe, gaur entzun dugu Kabakasen asuntoan ertzaina burua zegoenak esaten duela entren con todo, ¿no? Eta esaten du, yo no digo que entreusen con escopetas. Hori da zinismo hutsa da. Eta dago dana beteta olako zinismoz. Eta horretikan igual kantuak ere behartzun indar hori diska arrazalde baten geratu nu. Eta ez galdetu nola, zen normalian pare bat egun eman ditut. Bizkar motza dalako ere bai, baina ez dakit, ateratzen hori amorru puntu hori beste era bat eta besten. Egia esan, hola ez eta bestu, inoiz. Beste diskok pixkat ikusten beste era bat eta bestu naben. Eta dauzan pixkatola itxiago, jarkoreagoa da. Niretzako da, jendeak begiratzen du kantu tras bat moduan. Nik ikusten dut kantu punki bat ezela, punkia ikusten dut, jarkore gutxa ikusten dut hor. Amorrutako jarkorea.
Odei beltzak kantarekin kontra, barealdia dator. Erdi tenpoko abestia da, non Kokain taldeko zaloaren ahotsak bat egiten duen Sergionarekin. Beti izan dut goguak Zaloakin abesteko kanturen bat. Baina ez da suertatu inoiz kantua eta bukatzen egiten ari ginen momentuan edo ateratzen ezen momentuan nik zan nien taldikidei. Ostras, hau Zaloakin edo abesteko interesantia ez da eta bai. Eta Zaloari izan nion naukala kantu bat gurekin abesteko eta baina eniola pasako. Nahi nuela zan etortzia, burua garbi, entzun gabe, estudiora. Eta horrela entzun, etorri izan eta jarri genion kantua, plum. Eta orduan, entzuten izan bitartean, egiratzen zidan eta ja zegoena pentsatzen, eta bueno, egia zan arpegiakin edo dana zantzula. Bere irribarriakin ja dana zantzula. Eta orduan, bueno, ja guztua, eta ja 3 automakin ja indazakan. Eta gero estribilua, abio batera, bueno, politagatu da, oso politagatu da, egia zan. Urte hauetan guztietan eraso taldeak iraupen luzeko 7 disko kaleratu ditu, bidean 70 kantutik gora idatziz. Hainbeste kantu eta gero, zer kantatu dioten galdegin diogu Sergiori. Duela, ez da, igual 4 disko edo, berdina galdetzen izan niri edo, jaztarako orduan. Eta nik uste gehiago akazu idazteko, kuriosua da. Eta gizu, azkenean, honetaz idatzi dut, kezka honetaz idatzi dut, baina beti sortatzen dira gauzak eta adibidez, kasu honetan Odei beltzak kantua edo, goratzen naiz Iruñean gineala, Altsasukoen manifa erraldoi horretan, eta hor igerri nian jendia zegoela ja nekatuta, jendia itxasuak edo errekak indula ja gainezka indula, gainean ditugula Odei beltz batzuk geratuta betirako edo gutxienez geldi daudela. Eta pixkat metafora horrekin jolasten edo pixkat txuritzen beltz hori idazten dut horri buruz, baina mezua oso beltza da. Eraso taldearen urrezko aroa 2000 urte hasieran suertatu zen, Slayer edo Machine Head bezalako taldeekin arituz makrojaialdietan. 20 urte eta gero, oraindik esateko asko dutela aldarrikatzen dute, hasi berriaren ilusioz. Bai, urte horietan ginean, larogei kontzertu ematen urtero, gelditu dugu azten eta aro paroenean, ez? Handik 4 urteta agertu zen internet, etorri zen beste revoluzio bat eta handik gauza aldatu zen. Diversifikatu zen jendia, azkenean. Leheno zailagoa zen musika aurkitzea edo bilatzea, gaur egun dauzkagu 1000 baliabide musika entzuteko. Eta, orduan egia da konzentratzen zela jende gehiago jaialdi horietan edo kontzertu horietan, eta urte politak izan ziren. Egon da belaunaldi aldakete bate bai, belaunaldi berri honek edo ez daka aparte inguruko dan aldatu zaie, orduan behaiek aldatu dira, jendia ez da emesteren mugitzen kontzertuetana, pixkatan aldatu da, baina. Egia da, nik uste aldatu dela pixkat publikoa edo. Egia da oso gustora gaudela gaur egun daukagun publikoa, azkenean, niretzako garrantzitsuena ez da hori baizik eta zuk eszenatoki gainean gustora sentitzia. Hori badaukagu oraindik eta... Gure hasi ginean gure idea zen talde bat nahi dugu auki. Eta 22 urte eta gero taldeakin jarritzen dugu eta taldeakin jarritzen badugu asko zerreto. Guk ez genuen nahi joan futbolea jolaztea lagunekin edo egun taldean jo, eta hori uste urteakin lortu deula, no? Gu nahi dugu mantendu hori, dakagun hori, eta guria, ez hemendik kanpo dagoen hori. Guk daukagun hori, osatzen dugun horrekin egiten, hori mantentzea da gure ilusiorik handiena, edo gure pasioa.
Ibai Mari musikariak disko berriak kaleratu du, Bidean naiz. Urteak atzera, Ira taldean ezagutu geuren gitarra astintzen, hard rock erritmoetan, eta orain bestelako doinuetan dator, lasaiagoak, baina indarri galdu gabe. Ez da bakarrik azaldu elkarrizketara, alboan, Libana eta Boada izan du lagun, diskoan ahotsak sartu dituena. Bakarlari formatuan datorren arren, talde osoko lana egin du diskoan, nun parametro ezberdinetan, musikaz gozatzeko aukera eder eskaintzen digun. Oroitzea ume baten antzera zuekin jolasean bizigabe nituen unean oparitu dizkidazuena. Arratsaldeon, Koldo. Du gara, eta itzaki bezala, disko bat kaleratu duzula, zure bakarkako bidean, lehenengoa. Hori da, nire lehenengo diska, bakarka, eta ilusio handiarekin, lehen bezala, baina pixkat berrituta, ez? Beste estilo batzuk ikutuz, eta gustora, kontentu. Jendea kokatzeko, aipatu Ira taldeko abeslari eta gitarra jotzaile izan zinela kasi 15 urte o 20 urteko musika bide honetan, 5 disko kaleratu zenituzten, eta esan daiteke Gipuzkoan Euskal Herrian ontzen heavy metal o hard rock giro horietan izen garrantzitsu izan zela Ira, ez? Bai, nik uste baietz, azkenen Euskal Herrian hard rock amerikar kutsua genuen talde ez hainbeste ez ginean eta aukera hori eduki genuen, ez? Pixkat musika hori lantzeko. Eta erreferente izan ginela, nik uste gure hamarkada hortan ala izan zala, ez? Eta guzti zarro, ez? Hortaz eta egindako lanaz. Esan daiteke, 5. diska atera zenuten Ira taldeakoak, aurkezpen batzuk egon ziren eta pixkat talde itzali zen eta orduan piztu zen zure bakarkako egitasmo hau sortzeko ideia edo atzetik bazetozten kantuta zirriborro batzuk. Bai, nik uste atzetikan urteak zian beti buruan eduki dudan gauza bat izan da. Eta guaintzan momentua horri eusteko eta diska bat, bakarkako diska bat ateratzeko. Diskoan bestelako erritmoak topatu daitezkeen arren, hasierako pausoak akustikoan izan ziren, ez? Bai, hori da, Ira utzi genunean, pasako zen hilabete eta erdi, ezer egin gabe, eta ezin eutsi horri, ez? Azkenen musikangatik muitzen geha eta nire kantuak sortzen hasi nintzen gitarrarekin eta inungo ambizio handirik gabe, gitarra akustika bat hartu eta tabernatxotan jo, jendia bildu, lagunak bildu eta nire kantuak jotzen hasi nintzen, ez? Baina gero guzti honek badakigu nola da, elur bola botatzen dezunean, ez? Maldatik bera, horrelako proiektuek azkenen handitzen juten dira eta beste magnitude bat hartzen du, ez? Eta hau izan da, bola horren bukaera, ez? Diska hau, ez? Eta nire ustez bidea da garrantzitsua, ez? Ez helmuga baizik eta bidaia bera, ez? Eta pixkat bidean naiz hori kontatzen du pixkat, ez? Konstantzi hori, ez? Hainbeste urtetan oso zaila da musika munduan jarraitzea, gauza berriak ateratzea, industria badakigu nola dagoen, oso kutsatuta dago. Orduan, bidean naiz hori esan nahi du, ez? Azkenen konstantzi hori, ez? Eta gustatzen zaidala egiten dudana, noski.
Proiektua aipatu dugu, giro akustikoetan abiatu zela, diskoa oso orkestatua, behintzat musikatua etor beste hainbat musika tresnekin, baina kantuak berez bakarka jotzeko sortuak izan dira? Bai, hasieratik bai. Hasiera puntua hori izan zen. Bakarka jotzeko kantuak. Berez nire instrumentua ahotsa da, ez da gitarra, nire naiz gitar jolea. Gitarra erabiltzen dut, azkenen nire ahotsa laguntzeko. Eta intentzioa hori izan, gitarra bat hartu eta nire kantuak, nire hitzak, nire sentimenduak islatzeko, Orduan hortikan jaio zen, gitarra eta ahotsa. Orduan, gero, hasi zen jendea etortzen, eta pentsatu nuen zeatik ez banda oso batekin, Eta proiektuak hainbeste irabazizun, erabaki hartu nula, guzti hori norabaitea eraman bartzuela, Eta hori izan da azkenen diska hau, Aipa ezagun disko honek dituen kontzeptu argi batzuk, Zuk esan da, ahotsa dela igual tresnarik garrantzitsuena disko honetan gitarra badira, bateriak, teklatuak, baina nabari da ahotsak duen garrantzia, bai zure ahotsa nagusia, gero azpi ahotsetan ere, pixkatu horrek gidatzen du diskoa, Oso argi eduki dut betidanik, ahotsa dela nire instrumentua eta horrekin dakit ni espresatzen eta bai da pixkat bizkarrezurra. Melodiak landu, ahotsak sartu, koro esanguratsuak. Orduan beti eduki dut ze hori, pintzelada hori eta diska hontan hori ere adierazi nahi nuen, Azkenen nire sello pertsonal bat bezala da, Azkenen Ibai Marin hori baita, Ahotsak aipatu ditugu, garrantzitsuak izan dira disko honetan, baina ahotsetan ere ez zaude bakarrik disko honetan, Libana ere izan duzu ondoan eta kantu asko bere ahotsarekin ere jantzi eta gozatu dira. Kontzertu baten ostian, Afaitan ginala, kontzertu antolatu zuten lagunekin, Afaitan gitarra ateratzea erabaki genuen. Gau hartan bera animatu zen niri koruak egiten. Eta benetan, egia da oso liluratuta gelditu nintzala eta baita ere harrituta hainondo ikasi zituen kantuak, hainbeste denbora entzun da eta nerekin pasata, oso ondo zapaltzen zituela ahotsak. Berari galdetu nion, Libana, nahi dituzu kantu batzuk grabatu estudioan, ze moz gelditzen den, benetan zuzenean oso ondo egiten du, Igual ez da, Libana ez da igual ahots printzipal bat, baina koruak egiteko eta nire kantuak hain ondo ezagutzen ditu, zapalketa hori eta harmonia hori oso ondo ematen dula, Eta horrek azkenean bere resultadua oso ona da, bikaina, entzumenerako. Veo lluvia en el horizonte, se acerca la tempestad y no hay donde escapar. Recojo los pedazos de mi alma esparcidos por esta fiesta donde no estaba en ninguna lista. Aipatu dugu, Ibai Marin bakarkako proiektu bat dela, urteak atzera taldean ibilitekoa zarela, proiektuare bakarka planteatzen duzu, baina diskorako laguntza handi izan duzu eta gainera musikari apartaz, Aurkeztu ezagun estudioan izan dituzun lagunak. Base erritmikoan nire baterista eraman dut, Alex Lobato, konfiantza guztia dakat beragan. Baxuan Arkaitz Bastarrika eduki dut, Tiktaran ibilitakoa, beste hainbat proiektutan, eta egia esan base erritmikoa oso potente gelditu da. Gero, gitarra aldetik, Dan Oioz eduki dut, bera oain Octopusen dabil, talde askotan dabil, azkenen bera oso gitarrista ona da, berak ere produkzio lanetan asko lagundu dit, kantua birmoldatzen, eta gitarra guztiak berak grabatu ditu, akustikaren bat izan ezik, akustika hauek Aritz Pardinak sartu ditulako. Duan Aritz Pardina ere nahiz eta gaztea izan, oso mutil gaztea izan, proiekzio handia daukala uste dut.
eta bueno, gero ni ahotsean eta Libana Taboa da ahotsetan, ez? Gero ja beste pianuak, jamonak, rodea, hori Rafa Zebesekin kontaktuan jarri ginen, teklaua ekarri zuen, entxufatu, kanta bat hasi, bukatu bestia, pum, tap, eta kriston erreztasunarekin, ez? Eta gero orkestazio bat sortu dugu Ramonekin, eta egia esan gelditzen da oso zinematografikoa, ez? Eta handitasuna ematen dio kantuari, ez? Nik uste lan polita sortu dela, Axular Arizmendi izan da pixkat guztiaren gidari, mailan egondana, eta belarri fina dauka, produkzio aldetikan, eta nik uste lanaz arro egon gaitezela. Si esto al fin me hace entender que este es mi sitio, aquí arderé, aquí arderé, aquí arderé, aquí arderé. Ni 8 kantu dira eta esan daiteke beraien artean ere desberdintasunak ere badira, Batzuk poperagoak dira, bestatzek folkiagoak izan daitezke, pixka eta biladura duten kantak ere alaiagoak badira, 8 kantutan oso repertorio anitza, ez? Zuk esaten duzun, ongi esaten duzun bezala, folka hor dago, rocka hor dago, gero oso puntu garrantzitsu bat iruditzen zaidena da, nire ahotsak badituela heavyaren kutsuak oraindik, ez? Eta hori ere nabaria dela, ez? Orduan, galdu nahi ez ditudan gauzak hor sartu ditut baita ere, ez? Bluesean ere pixka sartu naiz, eta egia esan, disko interesgarria egin dudala uste dut. Bideoklipean horra gartzen dira, referentzoiek, Black Sabbath, Whitesnake, eta beste hainbat ACDC, eta beste hainbat izen azaltzen dira Led Zeppelin, eta azaltzen dira bideoklipean ez. Ziratu zure sustraia. 70. hamarkada, 80. hamarkadako talde horiek referente handia izan dira jende askorentzat, ez? Orduan ni hortik hasi naiz. The Black Crowes, Whitesnake, eta horrelako hainbat eta hainbat talde asko txupatu ditut. Orduan hori ezin da kendu, egun batetik bestera. Aztentzea, beste gauza batzuk entzuten, The White Buffalo, Holly Williams, Chris Stapleton, horrelako taldeak, baina zure iragana eta zure sustraia hori ezin da kendu, eta hori hor gelditu behar du, ez. Diskoan 8 kantu barneratu dituzu, 4 euskeraz eta 4 gazteleraz, nori izan da hizkuntzen aukerak eta kantuetan? Neria egia esan, nahiko erreza izan da, ez. Azkenen diska nire aitaren omenez egin dut, bera boxealaria zen, eta pixkat horregatikan irudi hori, ez. Bera Burgosetikan etorri zen eta ni berarekin gazteleraz hitz egiten nuen. Orduan, idazten hasi nintzen momentu hortantxen erderaz hasi nintzen idazten. Ezin nun beste era batera egin, ez. Berari idatzitako kantu bat, ez. Orduan, kantatzen dudan aldiro berari kantatzen diot, orduan niretzako erarik naturalena horrela zen, ez. Orduan, hortikan aurrera eroso sentitu nintzen kantu hori kantatzen, eta etortzen zitzaizkidan momentuan kantuak probatu egiten nuen erabatea bestera, eta zerk erakartzen zian gehiago ura aukeratzen duen. Diskoa kalean dagoia da, aurkezpenak hasiko dira, zein formatutan tablatuko zara? Bi aukera dazkat. Ostiralean Tabakaleran nire arma guztiekin joango naiz, banda osoarekin, eta gero beste aukeratxo bat badaukat, akustiko bat ere eskaini dezaket, ez. Libana eta biok joten gara bakarka, eta kontzertu intimoagoa edo ez dakit. Baina, indar berdinarekin, baina egia da, gustatuko litzaidakela taldearekin jotzeko kontzertuak atera daitezela, ez. Hori bai gustatuko litzaidakela, ze proiektua osotasunean entzun daiteke, ez. Eta azkenen
musikariekin egotea, musikari gehiagorekin taulan egotea horrek ez da kapreziorik, ez? Argi dago bidean zaudela, diskoak hori dio, eta bidean topatuko gara, hemendik aurrera, zuzenean aldietan, buru belarri. Ederki, bai. Eskerrik asko, Ibai. Gustu handiz. Eta bidean topatzen gara. Venga, Koldo, mertzi, dio. Mertzi.